Natura 2000 sarea Europar Batasuneko sare ekologikoa da. Sarea Europako habitat naturalak eta basoko fauna eta flora babesteko zuzentarauetan oinarritzen da. Natura 2000 sarearen helburua hauxe da. Europar Batasuneko aniztasun biologikoa edo biodibertsitatea kontserbatzea, espezieak eta haien habitat naturalak babestea eta gordetzea. Horrek esan nahi du, Europako estatuek gune eta espezie horiek ahalik eta hobekien zaintzeko eta laguntzeko konpromiso hartzen dutela, eta horretarako behar diren ahaleginak egingo dituztela. Sareak Europan zehar dauden habitat eta espezie horien biziraupena ziurtatu nahi du. Horretarako, habitaten arteko loturak proposatzen dira sare ekologikoa osatuz. Lotura horiek korridore ekologikoak osatzen dituzte biodibertsitateari mesede handia ekarriz. Sarearen barruan batetik zaintze bereziko guneak daude. Eta bestetik babes bereziko eremuak. Lehenengoak zaintze bereziko guneak Europar Batasuneko habitaten zuzentarauaren arabera definitutako espazioak dira. Babesean deklaratutako habitatak dira eta behar dituzten babes neurriak ezartzen dira, behar dituzten zaintzak bermatzeko. Bigarrengoak, babes bereziko eremuak, basoko hegaztiak eta haien habitatak babesteko guneak izendatzen ditu, beti ere Europar Batasuneko hegaztien zuzentarauak errespetatuz. Natura 2000 sarea, hezeguneek, biotopo babestuek, parke naturalek, zuhaitz apartekoek, basoek, korridore ekologikoek eta beste gune batzuek osatzen dute. Natura babesteko herrialde sare honek Euskal Autonomia Erkidegoko azaleraren laurdena hartzen du. Kontutan hartzekoa da, lurralde osoan 9 parke natural daudela.